Bai, azkenengo herriko kontseiluan tokiko eregintza plana genuen aipagai, eta horretan lau gai eman ditugu aintzinean, batzuk baikorki baloratzeko eta beste batzuk ezain beste. Garapen ekonomikoari dagokionez, intzura eremu ekonomikoaren izaera industriala mantentzea baikorki baloratzen dugu. Baikorki baloratzen dugu baita ere komertzioen eragina zonalde horretan mugatzea. Horrek esan nahi du Hendaian pario bat egiten dela industria eta ofizialen alde. Laborantza lurrak aipagai izan genituen ere bai, edo babesteko lurrak. Horretan noski biziki baikorki baloratu dugu legajalde eremua laborantza lur gisa saikatu izana, eta hori hastapenetik defenditu genuen. Jakini gaur egun horretan lau laborari plantan eman direla. Orio ere lur babestu gisa emaitea, eta baita ere hiru lepoak, hoien artean urristi hemendik aintzina oraindik babestuago izanen delarik. Puntu eskor bat, molegez lur saila, OAP batean dagoena, nun etxe bizitzak egiteko asmoa den, gu nahiago ginuen eta arrela agertu genuen horiek ere laborantza lur gisa sailkatzea. Mugikortasunari dagokionez, hirigintzako plan honetan hirigintzako plan honek jasotzen dituen erronkekin bat egiten dugu, naiz eta atzoko plenoan aipatu genuen, zoritxarrez hainbat bidesare berritu direlarik mandatu honetan, ez dela oinezkoei eta txirrendulariei lehentasuna eman, baina ezin genuela horrela segitu ondoko legealdian, eta hor zinez beharko dugula oinezkoei eta txirrendulariei lehentasuna eman egingo ditugun bidesare berritze guzietan. Azkenik, etxe bizitzan gu lehen momentutik defendatu dugu behar genuela lehen etxe bizitza lehen etxi. Gainera, pentsatzen dugu momentu hontean urgentzia bat badela horretan, izan ere 2011 eta 2016 urteen artean lehen etxe bizitzen kopurua jautsi eginda, 160koa zen 2011an, 2015an 155. Eta ber momentuan, bigarren etxe bizitzak emendatu egin dira, 155etik 140erat pasatuz. Guretzat lehen etxe bizitza lehen esteko ez daude 1000 aukera, eta horretarako hirigintzako planak ematen digun aukera bakarretako bat da, etxe bizitza sozialen kopurua aski altua izaitearena. Gu 150 defenditzen genuen, bai alokairuan, bai jabejoan. Azkenean iritsi ginen kontsentsuz batetarat 140an finkatuz 8 etxe bizitzatik goiti, baina guretzat hori lotua zen antolamendu operazioetan kopuruak handituak izaitearekin, eta finkatzen genuen 160an. Hori mai gainean ezarri genuen pasaden enkainean, egintzen plenoan, nun gure aldeko bozka horrekin baldintzatu genuen. Aukera hori ez da ontzat hartu, eta beraz azkenengo plenoan abstenitu egin gira.